Eta aitak kontatzen zuen beste zerbait, niri atentzioa deitu zidana. Gerra sasoian, zenbaitzuk karlista jende bezala konsideratua, elkartzen zirela hango taberna batetan, beren batzarrak eta egiteko, nor denuntziatu, nor jipuitu, nor kartzelara erabakitzeko, eta izenak eta abizenak ematen zituen, nik ez nuke kontatu nahi hori, eta hori. Berak ere kontatu zidan, promesaren pean inori ez. Esateko, baina nik ere batzuk ezagutu nituen gerora. Eta nola batzen zirenan, denuntziak eta sartzeko eta nortzuri eta zer, ez. Eta bat tristea iruditzen jakon berari anaiak anaian artean askotan. Alkarri denuntziak sartzen ibiltea eta alako gauza.